Gainera, proiektu bat genuen 2002an. Garraskailua. Garraskailua. Nola eze? Zerfinaten enteratu dute. Pues bai, garraskailua. Eta magia baten bitartez. Magia baten bitartez, hori demostratuko dugu. 2002ko errauskailua, hauxe da, hauxe zen. Berriz tapatuko dugu. Praktika falta zeitu. Ja, hola xe. Eta gero, atera zuten, ez ziguten maketarik erakutsi, baina esaten zuten zela oandik modernagoa. Eta gaina izena aldatu berzitzaion. Hau da, balore energetiko planta bat. Balore energetikoa planta bat. Ez errauskoilu bat, 2002an planteatu duguna, hobekuntza jarraipena dauka. Hor gaude 2005-2006 beste proiektua. Lehen errauskailua, planta... ¡Centro de valorización energética! ¡Centro de valorización energética! Si es que no tenéis ni idea. 1, 2, 3, músicos. ¿No os gusta? ¿No os gusta? Pero... Eta horrela dijoa historia, eta historia gauzak hobetu emerko lituzke, eta guk hobetu egin ditugu. Guk azkeneko teknologia modernoa, patentea orainik ez dago garbi alemana edo txinoa edo japonesa, baina beno, hortik ibiliko da. Dudarik gabe Sudafrikakoa ez, hori ere ez. Beraz, 2015an inguru hortan hasi ziren berriz, teknologi supermodernoa hori egiteko asmota. Eta gero horrek ere behar zuen izen bat, antza handia iguala daka, fisikoki, baina bueno, ez du zer ikusi. Barruan dakan teknologia izugarrizkoa da, segurua da. Beraz, beste magi txabat ingo dugola eta ez ari asko kostatzen. Al complejo medioambiental, porque la vida es nuestra primera preferencia. Complejo medioambiental. No en Donostia, no, en Zubieta. Segurua, kutsakorra ikusiko dugu, zerbait erotxo zizia gaina, sombreroan gaina. Beraz, lasai, zuek lasai, eta, hombre, nada zuen protestatu, eta jarraitu. Nahi du bate, zera itzegin, zera, zu zaude. Bueno, zen urrutzi nahi diegu gure ondorengoek. Osasuna oinarrizko behar bat baldin bada. Ezin negozioik gure osasuna kontura. Zuekin nahi naiz, bai. Ustela, lurpera! Erraustegia atentatu bada osasunaren tamalurraren kontra. Ustelak, lurpera, bizitza handiena! Ustelak, lurpera,
ustela lurpera, bizitza handiena, ustela lurpera, bizitza handiena, ustela lurpera, bizitza handiena. Emozionatura ingea, horako jende mordoska ikusita. Hemen astebete jangabe goteko daukagun asmoa daukagunok. Entzute alda? Bai. Bale. Eskerrik asko esaten hon. Pentsatzen degulako, sentitzen degulako, gu bezalaxe borrokan jarraitzeko asmoa eta indarra duzuela. Eta hori ikusi dugu gaurko martxa eharrontan. Izan ere, pentsatzen dugu borrokatzeko garaia dela. Diputazioak erraustegiaren kontratua, inork ikusi ez duen kontratu hori, sinatu eta amore emango dugula pentsatzen duen garaian, inoiz baino ozenago esan behar dugu, ez garela geldirik egongo. Hondakinak erraustea hartu daiteken irtenbiderik garestiena eta kutsatzaileena da. Gizakien osasunean ondorio kaltegarria ditu, bereziki gertu bizi diren herritarrentzat eta zer esanik ez umeentzat, gertu bizi diren ume horientzat. Eta Europako Batasunak ekonomia zirkularra bultzatzeko neurrien aurka doa gainera, bete-betean. Gipuzkoak ez du erraustegirik behar. Ez du behar. Dagoeneko, herrien erdietan baino gehiagotan, hondakin bilketa eraginkor bat martxan jarri dugu. Eta herritar askok, etxetik atxita, ikusi dugu ze gutxi den egiten dugun zaborra, erzikla ezin dugun hori. Ez jakina, Donostialdeko kaleetako edukiontzi orojale horietan ikusten duguna, ez noski. Hiri hondakinen 80% birziklagarriak dira, jatorriz ongi bereiztu eta kudeatzen badira. Herritarren konpromisoa eta ardura bakarri behar dira horretarako. Eta erakundeen implikazioa noski. Jakina, erraustegi batek bide honean egindako guztia zapuztu egin nahi. Eta guk aurre egingo diogu horri. Esan dugu aurre egingo diogula eta laxe egingo dugu, ezta? Vale. Ez dira esan bezala amore emateko garaiak, 2012an errauste planta aurrikusten zuen plangintza onartu zutenetik 15 urte igaro dira. Zergatik erraustegia egiten? Zergatik? Erraustegia egiten tematu direnak ez dutelako amorerik eman nahi izan? Bai. Nafarroan, Asturiasen eta beste hainbat tokitan erabaki dute ez dutela hondakinak erre beharrik. Gipuzkoan ere ez du erre beharrik. Haren tximinietatik irtengo diren gai toksikoen ondorioz, minbizi hartuko duen herritar bakar batek nahiko arrazoi izan beharko luke proiektu hau gelditzeko. Beraz, zer dago tximini horien atzean? Urbaser bezalako multinazional ustelen interes ilunak eta politikari itxu batzuen arduragabekeria eta interes izkutuak izan daitezke? Donostiako udalak, hemen bildu geran hoi, hor lo egiten dugun hoi, gaur arte eman digu EASoko plaza, horko karpa horretan lo egiteko baimena, eta salatu egin nahi dugu hori ere, izan ere pentsatzen dugu protesta modu honek beharko lukela halako berme bat egin ahal izateko, eta bereztik gaur izango genuke azkeneko eguna hor lo egin ahal izatekoa. Hala ere, esaten dizuegu guk asmoa dugula hemen jarraitzeko, auzo hontan sentitu dugula sekulako babesa gainera, eta hori ere eskertu nahi dugu, izan dialako etxe mordoska bat, iriki zaizkigunak, dutxatzeko, jateko ez, torri da baten bat, eskaintzen baina. Eta egia esan oso babestua sentitu gara hemen, eta beraz guk jarraitzeko asmoa daukagu, jarraitu egingo dugu, osasunak ezten badigu. Eta aste betean behintzak oso berra egingo dugu hemen orlo ateratuen auzo hontan.
astebete egongo gara esan bezala jangabe, esan bezala borrokatzeko garaia delako, eta gainera irabazteko itxaropena daukagulako. Egia esan, hala daukagu. Jateari utziko diogu, gu eta gure ondorengoen osasunarengatik, besteak beste, baita egia esan, Olano, Asensio eta Enparauen osasunarengatik. Ardura printzipioagatik, afera honek burugabekeria asko ez ezik, formetan ere berezten gaituelako errotik. Haiek denon diruarekin angula janda ospatu nahi izan zuten, kontratu ustel bat, urtetako lotzen zuena Gipuzkoa, eta gure boltsikoak, eta gure diruak, beste zerbaitetan erabili daitezken, erabili beharko lirateken diru horiek, eta guk aldiz urarekin garbitu nahi dugu haiek zikindutako guzti hori. Eutxili eta ez etxi, geldituko dugu.